nire printze potxoki garriko txungo zota maitearentzat. Non aurkituko dut baina. Haiene, sufritzen, daramazue eguna ez da, San Valentin gora eta bera, atzetik izango zuen mamua, baina aizue sare sozialek azenolako sorkuntzan duten, bizi ditugun garaiotan, San Valentin eguneko konsumoa zaragoak aso San Palestin ere izan ote daiteke gaurko eguna, badakizue, Palestinaz hitz egiteari uztea, Palestina hiltzen uztea dela. Tira, baina gaurko aktualitate kontuei erreparatuz, pentsatu duzue, akaso ez dakite zerbait beharrezkoa ote dugun, zer behar ote duen ez dakit, Euskadiri buruz hizketan? Badakizue zer behar duen Euskadik? Ba, gauza bat, ziur gaude, foam, balak edota pilotakadak, edota alako karga polizialak ez ditugula behar horretan, uste dut asko eta asko batak gatozela ikusita edonor izan daitekeela bala hauen biktima. Ni nire haserrea. Eta baten batzuk akaso orain izkin egin nahi diote gaiari, hauteskunde giroa ere ez ote da guzti honen erdigunean azaldu berri. Tira, argi eta garbi dagoena da, gertatutakoa argitu barra dago. Eta nolatan jaurti, zeintzuk dira jaurtiketa hauek, karga hauek noiz egin, noiz ez, eta batez ere halako proiektilak nola jaurtitzen diren, antza denez informazio guzti hau erreserbatua da eta halakorik ez dugu nahi. Eta kitxo! Kitxo! Ni nire haserrea, ja, behin-behingoz, amaitzea historia honekin, eta nahikoa dela, ja. Eta hauek diala, ertzaintzak erabiltzen ditun proiekzioak, eta horiek dia Tolosan erabilitako proiekzioak. Eta hori da, horietako bat, nire semeai begian joziona. Bada garaia aldatzeko gauzak, eta asko gainea. Garaia da, aski dela, nahikoa dela esateko. Nazkatuta gaude. Ez dute eskubiderik erabiltzen dituzten metodoekin guztion bizitzak arriskuan jartzeko. Eskatzen duguna ondorengoa da. Lehen bailen azalpen publiko argiak ematea. Kargaren agindua emateko ardura nork izan zuen argitu eta neurriak hartzea. Honek ezin du berriz gertatu. Esan behar da, barne ikerketari dagokionez, barne ikerketa bat prozesu garantista bat da. Barne ikerketa batean zehaztuko dira portaerak zeintzuk izan diren, eta batzuen eta besteen portaerak bilduko dira egon daitezken froga guztiak, eskuratu daitezken froga guztiak, irudiak, lekukoak eta bar. Ba, ikusi duzue, polemika zerbitzatua, Erkoreka sailburuak gainera nolabait eskuak zertxobait garbitu nahi izan ditu. Hasiera batean bazirudi enpresa handia zegoela gertatutako ikertzeko, barne ikerketa hori egiteko badirudi halaxe izango dela, baina guzti honek motivazio ideologikorik izan ote duen, tira, honezkero nahasmasa hasia da. Argi dagoena da, Xuar gaztearekin elkartasunez ugari izan direla azken ordutako adierazpenak, bai sare sozialetan, bai agerraldi publikoetan, bai bestelako manifestazioetan. Izan ere, bala hauek, balak orokorrean ez dute begirik, atzean duenak dituelako begiak eta hori ere argitu egin beharko da, ezin delako inauterik gau batean, jendez lepo dauen toki batean alako kargarik egin, baina zoritxarrez Euskal Herrian honetan tradizio eta esperientzia luze eta zabala dugu, eta naiz eta balistika edota proiektil motak aldatzen joan, diskriminatuki
tirokatzen denean, aurrean baten bat zauritu egiten da, ez bada hilzorian geratzen, eta hori ondotxo dakigu. Tira, polemikarik ez da falta, ikusteke, Tolosako inauteri hauetan, beste urte batez duela hamarkada batzu bezalaxe, gertatutakoak zenolako ibilbide izango duen. Eta garai bateko zen egungo gertaerak dokumentalak eta zenbat kontu, baina aizue, Alemanian egoera berezia dute, horretan ez dugu zalantzari mundu osoare esango duguneko egoera distopikoan dela, baina Alemaniara jotzea badakizue guretzako plazerra dela, bidali bereziare izaten dugulako, Aneira Zabal bertan. Gainera, Berlinalearen hasiera, honezkero, ordu gutxian abiatuko den mundu mailako zinema jaialdi esanguratsunen artean dena, eta polemikarik etzaiona falta. Espainiako estatuan ez bezala, eskuin muturrak bere gonbitea izan bazuen, baina azkenik atzera bota diotelako, kritika eta protesta ugari izan delako ane. Bai, zinema munduko 200 pertsonak eskutitz bat idatzi dute, eskutitz bat sinatu dute Berlinaleko zuzendariei eskatuz, nolabait AfD, Alemaniarentzeko alternatiba alderdi ultrako ordezkariei luzatu zien gonbidapena atzera botatzeko, eta badirudi presioa handia izan dela, azkenean zuzendariek gonbidapena bertan behera utzi dutela. Beraz, Berlingo AfD-ko 5 ordezkari zeuden teorian gonbidatuta inaugurazio ekitaldira, eta azkenean ez dira joango, gonbidapen hori atzera bota delako. Hemen kontuan izan behar da, presio handia egon dela, esan dugun bezala zinema munduko eta kultura munduko hainbat artisten, zinemagile, poeten, idazleen partetik, eta azkenean eragina izan du, eta ez dute inaugurazioan parte hartuko. Zentzurretan eskuin muturrak esango dugu beraz, ez duela alfombra gorria zapalduko, titular polita geratu zaigu honela. Kalean protesta ugari ikusi ditugu, edonolare azken garaian eskuin muturrak gorakada nabarmena izan duelako, ordezkaritza aldetik ere bai, ez dakit Europaren joera den, baina Alemania garai oso berezian dela esan genezake, bane? Bai, aurten bitatan nagusi ditugu, ekainean Europako Parlamenturako hauteskundeak, hau Europako Batasunean orokorrean ikusiko ditugu, baina hemen froga garrantzitsu bat izango dira nolabait eskuin muturraren indarra neurtzeko, eta gero irailean udazken partean beste data garrantzitsu bat, eta bozak dira 3 landerretan, 3 estatu federatutan, Saxonian, Turingian eta Brandenburgon, 3 ekialdean, hau da demagun iragan Alemania sozialista hoian, eta agian hori da testuingururik arduragarriena. Ze inkestek gehiengo absolutua aurre ikusten dute 3 estatutan Alemaniarentzako alternatibarentzat. Beraz, gobernatu egingo luke, eta gainontzeko alderdi demokratikoen babesesiak ez luke funtzionatuko. Gauzak honela, honek ere askorako eman dizaguke, baina analiz honetan jauzi ezberdinak ematen ditugunez, aipatzen duzun horretan, zenolako marrazki edo mapa geratuko tezegun, horri gehituko dugu gainera, Ameriketako estatu batuetatik beti ere xingarra jaurtitzeko interesare izaten dutela, kasu honetan honezkero Putin eta Trump alderatu ditu, Biden jaunak, ez dakit, egorak geroz eta xeleberragoa zegu, baina kurioski, alderdi demokrata ordezkatzen duen horretan, Biden titularretan ikusi dugu, ez dakit, Zaharrosia jota omen dela, baina
ez du. Aztenez, bere alderdiak nolabait sionismoari ematen dion babes hori, eta egunotako adierazpenekin ere pixka bat arraro geratu gara. Bizitza, errugaben bizitzek berdin balio omen dute, baina ez dakigu oso ondo, errugabe izan ote daiteken inor euren ikuspegitik egun Gazan esate baterako. It's heartbreaking. Every innocent life in Gaza is a tragedy, just as every innocent life lost in Israel is a tragedy as well. Gazan, errugabe bakoitzaren heriotza tragedia bat dela, eta gauza bera gertatzen dela Israelen, baina ez dakit honekin zer esan nahi duen Biden jaunak, ze Israelarrentzako behintzat, palestinar guztiak jopuntuan daude eta pertsona ere ez dira. Bai, dira inolako baliorik ez daukaten adierazpenak, ez da? Agian presio sozialaren ondorioz esatera derrigortzen dena, baina hortxe geratzen direnak, ez da. Bai, ez dauka inolako baliorik, egia esan. Bidenen hitz hauek ez dute gauza ondirako balio, eta zentzu horretan, kazetarien aurkako erasoak ere horren lekuko ditugu, izan ere, ez dago inolako eskubideren bermerik, eta informaziorako eskubide hori ere, erabat, eta desagertuta eta zapaldua da. Ez ditugu irudi gogorrak ekarriko, ez dugulako alako ez dakit pornografiarik egin nahi, baina ekarriko dizuegu Al Jazirako Abu Omarren gertaera, azken orduotan ere albiste izan delako, eta benetan gogorra da, ikusten baita, konexio egiteko prest dela, eta drona antzematen du, ondoren erasoko zuen drona, eta larriki zauritu duena gainera. معنا من الخليل شعوان جبارين مدير مؤسسة الحق لحقوق الإنسان. سيد جبارين، إسماعيل لاحظ وجود هذه الطائرة المسيرة، الإسرائيليون شاهدوه، يشاهدون صحفيين يرتدون الخوذ وكل ما يدل على أنهم صحفيون. استهداف واضح أنه متعمد وليس لأول مرة. ما هو تعليقك؟ بصراحة هذا استهداف للحقيقة Erietxean ikusten genituen, bere bizia salbatu nahian, beste behin ere muturreko egoeran, erietxean. Bidenen hitzak akaso, berriz ere karrita gogora, ez dute gauza handirako balio, gertakizunek agerian uzten delako, ez dagoela inolako, ez dakit, behirunerik ezerri honezkero Gazan eta oro har Palestinarrekin. Ez, eta gainera argi uzten dute dagoeneko, eta hau, azken 4 hilabeteetan kontatzen ibili gara, eta ikusi dugu, Palestinako kazetarien aurkako estrategia antolatu bat dagoela. Eta hori salatu beharra dago, eta hori gero eta argiagoa da. Eta nolabait helburu bat dira. Hau da, Palestinako kazetariak isilaraztea Israelentzat, ez dakit nola esan, lehentasun bat bilakatu da. Eta ikusten da, alde batetik, beldur dela Israel, relato famatua, hau da, gatazkaren kontakizuna galtzen ari delako. Nazio arte mailan. Baina, ia, 30.000 palestinarrak abatzearen kontura, eta horien artean kazetariak isilarazten saiatzearen kontura. Irudiotan ane gainera ikus dezakegu, honezkero ia 130 dira, erailako kazetari palestinarrak, eta nolabaiteko analisi honetan ekarpena egite aldera, baina zoritxarrez ez honetik. Emakume kazetarien kasuan gainera, zer nolako jazarpena pairatu behar duten emakume palestinar guztiek bezalaxe kazetariaren adibidea dugu hemen. على المواطنين رسالة العدل تلفزيون فلسطين من قرية عبود رام الله. Gauzak honela, ane, analisiak zoritxarrez asko zaiagorako ez dugu ematen, eta zaila da gainera gauza berriak aportatu alizatea egoera hain muturrekoa denean. Azken aipamen bi, interesgarriak iruditu zaizkigulako pixkat egoera ere bere baitan ulertu alizateko. Soldadu israeldarrak badute alako diskursoa, palestinar guztiak akabatu egin behar dituztela, eta bide horretan Kanyuniseko ospitale kanpoan esate baterako megafonian nola entzuten zen, ezta? Bertan babesa hartuta zuen herritarrak. Beldurrezko filmetako estenarik zailena okertzen ari ziren gainera. Come visit beautiful Gaza. With its stunning beaches and charming boardwalks. You can stay in one of our 5-star hotels and get a taste of the best in Middle Eastern food.
embrace the vibrant nightlife of the city, and experience a culture rich in tradition that... This is what Gaza could have been like without Hamas. Soldaduak ara eta ona, baina irla bilakatu nahi dute benetan, benetan, hau, akaso esango du bat baina gehiago, ezinezkoa da eta gauza da egiten ari direla. Gaza suntsituta, Gazatarrak akabatu, edo eta ez dakigun ezkero, toki batetik bestera mugiarazten, akaso bombekin zuzenen erailda ez baina bestela. Benetan, Israeldarrak, edo Israelgo estatua, egungoa, kapaz da, hau egiteko, alako irla, paradisu irla bat, alako benidor bat ere ekitzeko, aberatsentzako? Bai, zoritxarrez bai, zoritxarrez bat iragai. Eta ikusita azken urteetan, Israelgo estatua sortu zenetik, eta gero lurralde okupatuetan, eta Zisjordanian, eta Jerusalem ekialdean egin dutena ikusita, sortu dituzten koloniekin, baina ez bakarrik koloniekin, kolonien inguruan dagoen parafernalia guztiarekin, bai berrokupatzeko gai dira. Eta berrokupazio horretan, nolabait iragana desagerrarazteko gai dira. Eta hori ikusi dugu, adibidez 1948an, 1949an, IES egin behar izan zuten milaka eta milaka palestinarren herriskak nola desagerrarazi zituzten, herrisken gainean nola haien hiriak eraiki zituzten, Tel Aviv nola bilakatu den nolabait pinkwashingaren simbolo bat, bai gai dira, zoritxarrez gai dira, eta azkenean sentsazioa da kanpotik ikusita, inorrez dela gai hori geratzeko. Gauzak honela, bukaera aldera, guazen pixka bat irriparra nolabait berreskuratzen asteraz, guri behintzat nolabaiteko adore ematen digu, han bertara gerturatu eta lanean ikustean, ez da bizipen erraza izango, baina zerbait aportatzeak ere pentsatzen dute bestelako indar bat ere ematen duela. Rafako muga igarobide inguruetan ikusi zaitugu, egunotan ane, ikus dezagun eta galdetuko dizugu, baduzu tarte bat, pentsatzeko, zerekin itzuli naiz, bertara ala gerturatu eta gero? Ospitaleko kontakizunak, bizirik ateratako kasu bakanak ikusitan milaka direla atzean geratzen ari direnak, baina zerekin itzuli zara handikane? Itzuli naiz, Gazatik ateratzea lortu duten talde txiki horiekin hitz egin ostean, sentsazioarekin geratu naiz, inoiz ez ikusitako egoera bat bizitzen ari direla, hondamendi bat, baina aldi berean indarra daukatela, kasu hauetan nik elkarrezketatu ditudan, zaurituak sendatzen direnean, berriz ere Gazara itzultzeko eta zerrenda berrera ikitzeko, ez da? Orduan lehen galdetzen zenidan, Israel gai da zerrenda mapatik desagerraraztekotan benidor bat sortzeko bai, baina aldi berean palestinarrak gai dira Gaza berriz ere berrera ikitzeko eta zerotik berriz ere hasteko. Eta kontuz palestinarrekin ze indar handia daukate eta memoria privilegiatua daukate, eta zoritxarrez azken urteetan ikasi dute berriz ere hasten, berriz ere berrera ikitzen, nola esan, aguantatzen eta hortan inork ez die irabazten. Orduan niretzako esperantza ere hori izan da. Hanek esandako azken hitz hori eitira egingo diogu, izan ere, akaso geuk ere, memoria lanketa hori, ariketa ere bada, kultura ere bada, eta zeinen garrantzitsua ez, aurrekariak nondik gatozen eta tira, nora joan nahiko genuken ere irudikatzea. Irripar batekin agurtu nahi zaitugu, ez da erreza alakoetan, baina tira, Euskal Herran izango direlako laster, Palestinan, hip-hopa, rapa, euren ez dakite, aurrekaririk gabe, baina aitzindari izan den taldea, dan hitzak ere gainera esan nahi bikoitza du, ez da, bai hebraieraz, bai arabieraz, gero hitz joko ere egiten dute, ez da? Badualako alde kurioso bat, ez da? Bai, odola esan nahi du. Laxe. Hizkuntzatan azkenean... Esan, ane. Bai, azkenean pixka bat horrekin jolasten dute, ez da? Eta interesgarria izango da Euskal Herrian ikustea.
Alaxe, hanek ere, gaur kolpez kolperen bidez izan du hauen berri, tira, izango duzu aukera, arakatu sareak, eta dan, geuran izango direla laster, Palestinatik, esan da bezala, hip-hop eta rap musika, bizirik dagoen herri batek ere, nolabait adierazten duen hori, ezta? Zibilizazio oso bat dagoela, naiz eta gaur egun bombapean eta sarraski irudien artean soilik ikusten dugun. Anira Zabal, Berlin, eskerrik asko, beste behin ere, izango gara laster, plazer bat. Zuei, agur. العالم بلا فردوس بلا دول بلا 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 ممتلكات بلا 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 مسالم مثل الصوفي والبوذي لا تواخذون انا مش مزوخي قصفوا 100 بظرف شهر فك يوغا ما عاد يكفيني صمودي تخيل الي جيوشي نفودي تخيل صورتي على نقودي عباية كلها خيوطي مش عباية كوتشي كوتشي طردنا نوال من البلد عرضنا وندر وومن بالبلد شايف النفاق يا ولد فلس هالبلد لا تقدس هالبلد عزر البلد افتح شبابيك وعزل البلد نظف البلد زين البلد سبرينج is coming فميل على البلد بكرتون راح والعقول باح فقول لي يا ولد من يكنش البلد هو ملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات هو ملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات مين إرهابي قلبتنا يا دوب قرشين خلوها في الفيدي مسقوا بعين الحلوين ملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات هو ملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات Eta ikusten duzu zenolako gauza bizarroak edota martitztarrak ere ikusi ditugun azken garai honezkero luzeegietan eta esango duzue Dragoi Bola, Marte Lasartez, de Montre da hau. Guri ere kostazegu jakin alizateaz, ez dakit, alako jakimina pizteko kanpaina batzuk lortzen dute benetan, ez dutelako apenas ezer aurreratzen dira. Hau ikusita, ez dakit zerbait ondorio estatu duzuen, tira, guk ere informazio harakatu barri izan dugu Instagram kontuetara, YouTubera, Marte Lasartek gaur estrenatu duelako bere lehen abestia, basamortua, YouTubeen ikusgai aurrera pentso bat eta azalpen gehiago segidan. San Valentin egunak bestelako kontu ez dakit,
Honek bihotza ospotzen du, ezta? Maite mintzeko gogoa sartu zaizue, badakigu. Ezta? Akaso, ez dakit, basamortua, modi bat ira. Zenbat kontu, filosofia gai oso bat, garatu genezake amodio romantikoa, ez dakit, gizartea, familiaren antolaketa, atorra iso, eta segi dezagun, bideoklipa estrainatuta ikusi duzu Pello Armendariz, ezta? Bere hitzak badira, Aritz Arregik egin ditu nasketa lanak, baina beste hainbat eta hainbat kolaborazio dituen bideoklipa da, Olatz Salvador ere tartean ibili da, tira, badakizu euskal sorkuntzak, San Valentin egunean ere ez duela etenik eta gupozik, bagoazelako besteak beste, baina badakizu bihar hemen izango baituzuela, San Valentin eguna zorionez atzean utzita eta egun horrakoari helduz, baina badakizu ikuspi azidoarekin, ezoikoa, baina badakizu hemen informazio fidagarria eta gertukoa. Mila esker hor bestaldean izategatik beste behin ere, egon pasa, bihar arte.